Astelenean beraz, Estibailesekin egun pasa eginda, Azpeitira bildu ginen Josi Agirreren agurrera. Jose zergatik endu berso munduari, alperri galdetzea geure buruari. Alperri galdetzea joan den lagunari, kantu sortu ondoren ale on ugari, aria eten zaio itzen jostunari. Ore haundia izan da Jose, zu ondoan izatean, molde zaharra zure bersoek, gazte zure aldartean, zure goxoa, zure bizia, zure hitzezko artean, zuk emanari orain jarriko diogu gure partean, gure bersotan biziko zera, ez da etengo katea. Aiene Jose biltzean zuri, agur esateko asmoz, gogoratzen naiz harmonionean pasatako plaza askoz. Bueltan kotxeko izketaldiez, onakoz eta alakoz, bersolariak izan zineten, bagera eta badatoz, alare inork jardungo aldu, hain borobilta hain zorrotz, hain borobilta hain zorrotz. Arrazoiketan biurri bezain, gizalegean zuzena, zure igurtzirik izan ez banu, enintzateke naizena. Akabo zure ziri zorrotzak, etorria almazena, baina zu Jose izango zera, sekula ez Jose zena, gugan txertatu baitira zure, izana eta izena. Naiz hausedan bete nahi etzenuen plaza, hemendik ez pasatzen ez dago erraza, maldizioka jardungo zera zeure kasa, eraman zaituzte zuta zure arnasa, eskerrak ez dutela eraman jolasa.